Bueno, hau da nire plea, irudikatzeko erabili dut Zinbalu erraminta, pentsau jatelako modu egokizan ikusten dela nire ikasketa ingurunia eta bueno, politxo geratzen delako. Orduan, gongo naiz apurtxo bat esplikatzen nola antolatu duten edo bueno, ze erramintza edo ze zerbitzu erabiltzen dituten. Hasteko, nabigatzailea momentu honetan Explorer erabiltzen dut, baina bai Chrome edo Firefox be erabili izan dut. Bilaketak egiteko, informazioa bilatzeko, Google orokorrian edo zein informazio bilatzeko, bidixoak bilatzeko, YouTube adibidez, eta oin ezagutzen dutenez apurtxo bat gehiago, unitate honetan ikasitzakoak Creative Commons, adibidez, irudixak bilatzeko erabiltzea oso interesgarria pentsau jat. Lekuak bilatzeko Google Maps adibidez, edo aurkezpenak SlideShare. Hau erabilitzen haukon hasieratik, baina nahiko gutxi uste eta aurkezpen bat igota daukotela, baina, erabili izan dut. Eta, bilaketak itxeko, gutxi gora bera hori gero hemen jarri ditut, ikasteko Wikipedia, baita, beste bilaketak itxeko erabili leiken zerbitzu bezala. Baina, orokorrean informazioa gero antolatzeko edo filtratzeko, RSS-en subskrizio honek itxeko, bai erabilita daukot Google Reader, edo hemen jarri dut Deol Reader adibidez, Demon be ezagutzen dut, baina, momentu honetan, nik uste dut bai Deol Reader edo hau Zinbalu bera erabiltzea be aukera ona dela. Hemen jarri ditut adibidez, berriak edo, bai ekonomian inguruan, edo bai berriak orokorrian antolatzeko erramintza egokisa ikusi dut. Hemen jarri ditut bagarako albiztiak adibidez edo berriak, El Ekonomistatik ateratakoak edo El País, desberdinak Diario Baskokoak, 20 minutos, aukera daukotzu hemen danak batzeko edo lan aukeren inguruan bebai, daukotzu aukerak etiketak sortzeko eta hor juteko sartzen Infojobsetik eta Infoempleotik ateratako bilaketak edo lanbidetik bebai. Eta gero hemen jarri ditut beste beka edo beste informazioa bebai. Suskribatuta. Informazio hori antolatzeko gutxi gora bera hori zer gehiago ikasteko zer erabiltzen da jarri dut hemen Wikipedia, Busuu erabili izan dut, eta sare sozial bat hizkuntzak ikasteko oso interesgarria pentsau jaten, bere momentuan pentsau jaten oso interesgarria erabiltzen hasi nintzen, eta inegisa da purtxo bat aparkauta daukotela, baina, erabili izan dut, eta oso interesgarria pentsau jat, Moodle be jarri dut, erreminta bezala, gehiago erabilikotela, suposatzen dut. Eta, informazioa partekatzeko bestalde, jarri dut hemen Dropbox, dala gehien erabiltzen dutena, daukote gisa gainera okupauta aukikote gehien bat, ez dakizen giga ukiko denoen, baina gehienak beteta aukiko itxut, Drive bai, eta OneDrive, dala, Drive berdina, baina Hotmaileko kontuakin dauketena. Hori informazioa partekatzeko edo gordetzeko. Sortzeko, Googleen edozein erraminta, Docs, Slide, Exceleko edo, Exceles, baina, kalkuluen horriza, hemen jarri dut oin erabiltzen abien erraminta hau, Screen Recorder, hor, adibide bezala, hor, gonaz ikusten, suposatzen dut, helburuetako bat dela nire ikasketa ingurune hau zabaltzia edo gehitzen jutia, orduen, jungonaz erraminta berrizak, suposatzen dut, espero dut jungonazela erraminta berrizak gehitzen. Zer gehiago jarri dut hemen, hori bai informazioa eta, gauzak gordetzeko edo konpartitzeko. Hemen jarri dituten beste batzuk die, antolaketakin ero zer ikusisa daukenak jarri dut Doodle, hemen, dakit ikusten da. Doodle, erabili izan dut, batez be lanian, aurreko lanian, inkestak edo, bilerak kudeatzeko orduan edo bilera bat osatzeko orduan, pertsonen disponibilitatea eta bilatzeko,
niretzako oso erramintza interesgarria pentso jaten, eta gero Google Calendar jarri dut. Agenda bezala, edo juteko nire zitak eta inbiarreko lanak eta horra saltzen. Eta gero, nire nitaz hitz egiten dana edo jakitzeko, Google Alert jarri dut, erabiltzen duten alerta bat sortuta, nire izena bizenakin, edo nire izen eta bi abizenekin dago sortuta alertak, norbaitek zerbait idazten bada nire buruz, jakinarazteko orokorrean. Eta komunikatzeko zer erabiltzen dut, mezuak bidaltzeko orokorrean Gmail edo Hotmail, isak erabiltzen ditut. Hasieran bat gehiago izan dauz, ikusiko di. Hasieran gehiago erabiltzen hauen Hotmail igual gauza pertsonaletarako eta Gmail gehiago lanerako, baina oin ja bisak erabiltzen ditut, bisetarako orduen. Bai, ez dauku. Eta gero, Skype jarri dut, momentuan hitz egiteko bezala. Azkenean momentu batzutan gehiago erabili dut, beste batzutan baino, igual pixka gutxitxo erabiltzen dut, baina oso interesgarri zapentzeta jat, eta kontu edauket, eta erabiltzen dut, eta gero Hangouts bai Googlena. Eta ez dakit hemen sartuko dan smartphoneakin erabiltzen ditugun aplikazioak, baina horregongo ziren baitza WhatsApp, edo Line, edo Viber, edo guzti honek. Oin gehixena erabiltzen dutena WhatsApp da, batez be komunikatzeko. Eta zer gehiago komunikatzeko orokorrian honek, erramintza bezala, eta gero sare sozialak aipatu beharko nituzke. Bai Facebooka, gehiago pertsonalki erabiltzen dutena, Google Plus, zer gehiago Twitterra ontxe, hasiko nazela erabiltzen espero dut gehiago, eta gero LinkedIn. LinkedIn gehien bat, nahiz eta sare soziala izan, nik erabilido nire kurrikuluma horre eukitzeko, online eukitzeko, eta gisa esan ez dut gauza asko partekatu, momentuz, pare bat gauza bai, bat ez belanian ibili nintzen momentuan, zerbait bekaren bat urten zanean edo informazio hori bidaltzeko, baina bestela gisa da ez dutela aktiboki parte hartzen dela gehiago, hori nire kurrikuluma horre eukitzeko, baina ez sare sozial bezala, ez? Eta Twitterrekin berdina kontuan naukon, baina gisa esan ez dut erabili aktiboki, ez naz animo, ondion, hola parte hartzera. Eta gero partekatzeko beste erramintza bezala jarri dut Google Sites, suposatzen dut ontxe erabilikotela gehiago, baina momentuz ez naz blogera bat, ez dukot blogik, bere momentuan lanien ibili nintzenean erabiltzen hauen, publikatzen itxun artikuloa, baina zien gehiago laneko blog edo laneko komunitatean barruan sortutako blog batian, orduen momentuz nik pertsonalki ez dauket blogik. Baina, intentzinua ibiltzeko, bai, espero dut lehenago esan bezala, hori nire plia zabaltzen jutia, erramintza eta zerbitzu gehiago erabiltzen jarraitzia, eta bai, eta animatzia purtxo bat gehiago ikastera, eta erabiltzera, nik dakoten sentsazio hori da, ezagutzen ditutela erramintzak eta zerbitzuak orokorrian, nik pentsatzen ditunak, baino gehiago, hasieran hasi nintzenean hau itxen, pentsetan hauen gutxiago hartuko, eukiko nitxula, baina, gero osatu dut, nik ustot, desente osatu dutela, eta hori, gustoko jatela hau zabaltzen jutia, eta lehenago esan bezala, naiz eta erramintzak ezautu eta euki, egisa da, ez nazela animau etekina, ez dutzetela atera etekina, atera biharreko etekina bakoitzai, eta hori izango litzaken ere helburua, plea osatzen jutiaz gain, erramintza guzti honei euren etekina ateratzea. Eta hori da dana.